Eskola hasi baino egun bat lehenago Larraitz gau beldurgarri baten erdian esnatu zen. Gela oso ilun zegoen eta ez zen ezer ikusten. Orduan eguzkia argitu egin zuen. Larraitz beldurtuta etxean zehar korrika joan zen. Korrika segitu zuen eta ohartu orduko basoan zegoen. Eta berdina egin nahian zulo batetik erori zen. Larraitz Alicia en el País de las Maravillas pelikula ikusia zeukan. Para bailar la bamba. Dale el cuerpo a la mía manera. Para bailar la bamba. Woohoo!